gaur hasten dugun begiradak ziklo honen hasieratxo eta sarreratxo bat egingo dut. Begiradak deitu diogu, begirada isilak, lasaiak, artistikoak, diferenteak, komplementarioak, egia esan ez dakit oso ondo, honea begiratzen dut, area begiratzen dut, en fin, barkatuko didazu, nahi duguna da, persona diferenteen begiradak, elkarrizketak, saioak gure artean eduki. Gaur hasiko dugu eta ongietorria eman nahi diet, bai Izarori, Izaro Andresi eta bai Jon Maiari, eta eskerrik asko gaurkoan gurekin egoteagatik. Eta otsailetik aurrera gurekin izango ditugu, baita ere, Jesus Mari Lazkano, Miren Azkarate, Xabi Alonso, Maialen Txorraut, Iñaki Gabilondo, Kristina Garmendia, Munilla Gotzaia eta beste hainbat persona ere bai. Helburua begiradak, solasaldiak eta komplementarioak izan daitezken beste hainbat elementu gure artean partekatzea izango da. Gaurkoan, begirada eta perspektiba horiekin hasteko, dagoeneko ongietorria eman diet Izarori eta Joni. Denek ezagutuko dituzue segurazki, baina hasierako aurkezpen txiki bat egitearren, Izaro, Mailabiatarra, Bizkaitarra, 23 urte. Wikipediak esaten du, ze Wikipedian sarrera badauka, ez dakizuen, Wikipediak esaten du 2014ean hasi zinela tabernetan kantatzen. Batzuk zorte eduki genuen eta areto honetan ere bai ikusi izan zaitugu behin baino gehiagotan. Izarok komunikazioa ikasi baitzuen unibertsitate honetan, beraz bertako ikasle ohia da. Urte lehenengo diska atera zenuen, crowdfunding bitartez, eta ordutik uste dut zure karrerak gora besterik ez duela egin, ezta? Korrikanko abestian parte hartu duzu, Gatiburekin ere ibili zera kolaborazioak egiten, korrezponago, eta orain bigarren diska prestatzen ari zera. Eskerrik asko gurekin egoteagatik. Eta Jon, 40 urte, zorionak, uste dut igandean, ezta? Eskerrik asko. Bueno, zorionak. Errenteriatarra, kazetaritzan, lizentziatua, EH1, beraz, arlo antzekokoak behintzat formazioan, dantzaria, Kukai dantzataldeko sortzailea, 2002tik, okerrez banago, eta gainera aurten sari desente jasotakoa, Max sariak eta sari nazionala, Espainiako sari nazionala, zen ministroak berak deituta gainera, zoriontzeko. Bueno, beraz, uste dut, abeslaria, dantzaria, arteari dagokion esparrutik ondo etorritakoak eta ondo eratorritakoak. Hasingo gera, besterik gabe xeringo naiz. Norbaiti bizkarra emango diot, baina, bueno, saiatuko gera. Hasteko gustatuko litzaideake planteatzea, bueno, hasieratik, nola definituko zenutuke zuen ibilbidea? Nola iritsi zeraten tokira, nahi dezuena hasita? Zue doni. Ni zuen. Tira, baina txentza dela. Niretzat bereziki arraro, gaur hemen egotie, hortzik ona, indot salto, eta kantuen betidan ikibili izen naz, baina holan enaben inoiz pentsauko benetan etorkizun baten nire lana izango litzakenik, edo zozer lortuko nukenik lortzen nabilenan bestekue. Idatzen naben kantu bat 2014 inguruen, gitarra erosin eban uda baten, eta etxien zozer probatzen idatzen eban lehenengo kanta, zala Paradise. Eta lagun batzun artien, nire lagun batek ikasten dagoen dino zine Bartzelonan, eta etorri izan hona, grabo gendun bideo bat, eta igo gendun lagun arteko keda bat izango balitz moduen YouTubera, eta bapatien pilo bat ikustaldi, eta jentia ikustatzen hasi jakon, eta nik beste 5 kantu baneko zen, orduan hasi nintzen tabernetan jotzen, hasi nintzen pixkat gehiago konposatzen, eta bapatien heltzen da punto bat, nun musikara dedikatzen zen, jartzen dauen Wikipedian nazela musikaria edo abeslaria, eta geratzen zara horri begiret esateozu, bai? Bueno, eta
heldu da punto bat nun nire bizitza oro aldatu ginen guztiz. Gauza onak ez di aldatu, nire inguruko lagunek, familia eta bar hori dana ez, baina gauza raro pilo bat, oso on pilo bat bebai, aretu eguetetzen di etortzeko entzutera nik zer idazten duten nire gelan, eta ezagutu dut pilo bat jende, ni nintzena fenomeno fan, jente horrena oin maila bardinen edo bagabiz zezertan, eta nahiko ibilbide bizkorra, pixkat sentidu izanaz askotan abruma ute moduen, baina posik, gestionatzen, hori. Segundutxo Baion, ez dut esan, txarteltxo bat eman dizuete sarreran, galderak egiteko da. Edozein momentutan idatzi eta bai Xabik eta bai Imanolek jasoko dituzte eta ekarriko dituzte. Beraz, zuen galderak ere modu horretan planteatzen jungo gara bai Joni eta bai Izarori. Beraz, arazori gabe, idazten jun, bat baino gehiago idatzen eba dituzue, idatzi txartel batean, eta gehiago nahi balen badituzu ere eskatu, hortarako daudeta. Markatu. Bueno, beste distantzi batetikan, adinaren distantzitikan, baina identifikatzen naiz Izarok kontatu duenarekin, ez da? Ni dantzarloan daukadan formazioa, gaur egun asko galdetzen diate, kanpoan ikasi duzu da? Ez, dantzarloan daukadan formazioa euskal dantza tradizionalean da. Hau da, ni 6 urtekin hasi nintzen dantzan, nire herrian, erintza dantza taldean, gaur egun gazte askok egiten duten bezalaxe. Eta, bueno, itxuraz nire bizitza diseinua zijoan, nire ikasketak egin nituen, kazetaritza ikasketak egin nituen, ondoren lehenengo irratian eta gero prentsan Euskaldunon egunkarian eta berrian lanean ari nintzen, eta dantza zen nire hobia, lanetik aparteko jarduera nagusi hori, ez? Eta, nik uste bizitza diseinu horretan dena hortara bideratuta zijoan. Egia da, tarte horretan, alde batetik dantzako eskolak ematen hasi nintzen, gaztetxoei eta bar, eta pixkanaka hasi nintzen, barruan banaukan txikitxo bat, ez da? Nik ordura arte ikasitako guztia, euskal dantza tradizionalean, beste kontestu batzukin, banaukan gogoa beste zerbait egiteko. Segurazki oso modu inoxentean eta jakin gabe oso ondo zer, baina gogo hori banaukan. Orduan, pixkanaka hasi nintzen, garai hortan ere ikasle ziren eta gaur egun taldekide ditudan dantzari horiekin. Egia da oso azkar eta zorte handia izan nuen, niretzako persona oso importante batekin topo egin nuela, Mireia Gabilondo, aktore eta zuzendariarekin. Eta, horra hasi ginen pixkanaka gure lehenengo ikuskizuna izango zena prestatzen. Baina beti ere, lanetik kanpoko jarduera hori moduan, ez da? Baina egia da, lan hori estrenatu genuen momentutikan, pixkanaka, gero ja Kukai izen hartu zuen proiektura, handitzen jontzen, nire inguruan, dantzaren inguruan nauka movida guzti hori asko loditzen hasi zala, eta puntu bat iritsi zen 2007-2008 urtean, on erabaki nuen ordura arteko lanak utzi, eta buru belarri hortara jartzea, eta buru belarri horta jartzea suposatzen zuen ordura arte zen talde bat, sorkuntza garaian lan egiten ari ginela, baina gero emanaldiak egiten genuen eta kitxo, hori egitetik pasatzera egunero proiektu hortan lanean ari zen egitura bat sortzera, ezta? Apustua garrantzitsua zen, urratsa ere, azkenean hemen ohitura handirik ere ez dago zentzu horretan, 7-8 laguneko egitura bat osatu, non egunero lan egingo duen horretan, eta gero egia da, dena oso modu naturalean gertatu da, hau da, orain aurkezpen entzuten izun, eta 40 urte eta sari nazionala eta zaiz eta ni Izaro bezala ikusten naiz, kasi unibertsitatetik atera berria, eta badaukat oraindik, hasten ari zaren garai hortako ilusioa, ikuspegia, eta honek adierazten du oso modu naturalean gertatu dela guztia, ez? Orain egia da, 15 urteren ondoren,
azkenean zera 11 laguneko egitura baten buru, sari nazionala, gehi ez da zer, baina azkenean egunero mugiarazten dizuna eta martxan jartzen zaituna da, gauzak egiteko gogo hori, ilusio hori, eta hori lehenengo egunekoa bestelakoa daukat momentu honetan. Ilusioa aipatu duzu biek. Momenturen baten, hastapenetan edo prozesuan zehar, egia da, bi prozesu diferente direla, baina zalantzaren bat izan dezue, oztoporen bat ikusi dezue, hastapen horretan. Nik justo oingo udan, azkenengo uda honetan auki dut olan krisi existentzial bat. Eta topa hona zelako, azkenien nik musikaren munduena ezagutzen ezer. Ezagutzen aben kanpotik, kontzertutara joeten, baina berez horren atzetik zer zegoen nik sekul ez dut egin lan bertan, aparte den nire herriko koruena bestetik, ez dela hor sartzen. Orduen, uda honetara arte da nahi zen da oso prozesu polite, erresa, fluidu eta oin bai da bilizeten, baina udan konturatu naz, adibidez, nik egin amenien nire aukerak eta esan eban, edakiko honetatik bizitzen saiatzie, eta konturatu naz, kultura zelako abandonaute dekogun hemen, zelako ez dugun errespetuz tratatzen profesio hori, emoten dau ez garela lanien nari, eta, karo, saiakera horretatik, topaunaz, horma askokin, nun jentiek ez teko dirurik, diru asko exigitzen dau kontzertu bat emotiek, disko bat zortziek eta bar, ez dugu dirurik irabazten horren, hori eikiarren, gure faranduleo mundu honetan jende oso gaiztue dau, kontuzik bilibihar zarena dauz, kompetitibidade hondixe dau, nik uste dut bai dauelako oso baldintza ez duinetan lan egiten dugulako, eta orduen aber nork lortzen dauen baldintza duin dauen bakarra, eta pixkat gerra bat da, topa hau dut hori dana pixkat territorio enemigo moduen. Eta enaz ikusten gai kompetitibidade horretan lan egiteko musika arlotik. Ibilinaz lanien, uda guztixe, bebai jakiten gestionatzen jentiek zer esaten daben, zeia edo zer publikatzen dutela mundu osoan erantzun edekot sentitzen da bielako daukilak eskubide hori ebaluatzeko zer egiten duten da zerrez, baina danetik entzun dut, eta hori dana gestionatzen ikasten egonaz bebai udan, eta konturatu naz, enbiar dela perspektiba. Eta zer ikasilan ikasinaren perspektiba hori, joan nintzen egon baten nire mutilan futbol partidu batera, lehenengo nire bizitzen futbol partidu bat ikusten dutela, eta egun horretan zeuezen zela isen jolasten, eta haurentzako ez zeuen beste ezer garrantzitsu horik munduen futbol partidu hori baino. Eta berez futbol partidu hori izan besterik barik. Orduan konturatu nintzen gero nik bebai, ni nire kontzertuetan edo nire komentario baten edo niri buruzko zer danien, nik itontela bebai, baina gero berez, ez toie inora. Bai badoie, baina ez toie. Orduen perspektiba horrekin naz ikusten, baina bai dopau dut mundu hori pixkat dela bilurgarrixe. Bebai, hiru hizkuntzetan abesten dutelako oso erasotu esentidu izenaz, kulturan ja nahiko nivel daukien jentearekiko, nik irakurri dituten horren liburuek, entzun duten horren musika eta bar, eta jaso ditut kritika nahiko goitik berakuek, eta horrek bastante afektau nahu, ez? Aber segaitik kantatzen duten gaztelaniaz. Baina, bueno, bestera, hori da, nik topa duten hau dudan. Ez dakizu topa osun nolako ez, Aipatuzu perspektibarena, eta nik uste importantea dela, ez? Egunez egunekoan, bai, topatzen zera milaka gauza txiki, batzutan zailagoak direnak, beste batzutan maila humanoan mingarriagoak izan daitezkenak, ere ustez, klabea perspektiba hori da, ezta? Zalantzari gabe, nik esate baterako kukairen baitan, ez? Kokatzen dut azken etapa hau, pixka bat maila profesionalean eta lanean ari naizenetik. Garbi daukat perspektiba horrek eramaten hauena, ahalik eta urrutienea, ez? Eta helburua zein dan, eta helburua niretzako ez da biharko emanaldia edo hurrengo ikuskizuna, baizik eta bide bat. Eta bide horretan, gauzatzuko beto ateratzen zaizkizu besteak baino, batzutan hanka sartzen duzu,
euki berduzu ere laboratorio sensazio bat, eta laboratorio hortatik batzutan ateratzen dira gauza oso ederrak, eta beste batzuk izugarrizko pedradak, eta baino hortikan pasa behar duzu, hurrengo gauza on batera iristeko. Orduan, nik naturaltasun hortatik ikusten dut, eta egia da horrelako lanetan askotan erabakiak hartzea tokatzen zaizula, eta erabaki bakoitzaren atzean badago jendea oso ondo iruditzen zaiera zure erabakia, eta beste bati oso gaizki. Baina uste dut hau denok egiten dugula, gaur arratsaldean zinemara joango bagina gudenak, bati gustatu zaio, besteari ez, besteak mierda, bestia tal, hori guztia ateratzen da. Orduan, gureak dira lanbideak, jende aurrean oso agerian gaudena, oso biluzik gaudela. Orduan, nik uste naturaltasun osoz, jendeak iritzi ematen du, bati gustatzen zaio, bestea ez, eta egia, batzutan komentarioak dira arinagoak, eta beste batzutan, eta batzutan personalki igual egin aldizu, baina perspektiba horretan, iruditzen zait, ez da horren gainetik egon behar duzula, baizik eta, zuk argi baldin baduzu zure norabidea zein dan, eta norantzazoa zen, kasi lanbidearekin datozen gauzak dira, ez? Gauza batekin baina ados Izarorekin, hasieran aipatzen zuen horrekin, ez? Nik uste, gure lanbidean nik asko azpimarratzen dudan gauza bat da, kultura gure gizartean ze paper jokatzen duen, ze paper betetzen duen, ez? Eta nik uste askotan, hitz egiten ditugun gauzen krisia hor dagola, ez? Askotan, nik dantzari moduan askotan esaten diate, eta dantzak paper txikia jokatzen du gizartean, evidentemente musika masa handiago bate iristen da dantzarena, baino hori oso konstiente naiz. Baina azkenian batzutan ari gea, apurrak nola banatzen ditugun diskutitzen, ez? Eta hori ez luke izan behar kontua. Izango bagenu herri honetan kultur politika sendo bat, eta kultura eta hezkuntza bat egiten duten esparru bat, eta bar, segurazki arituko gineak beste modu batea, esparrua zabalagoa izango zen denentzat, baina nola hain minimoa dan, ez? Alde batetik herri txikia gera, eta herri txiki honetan kulturak daukan lekua dauka, apur horietan hasten da, zu edo ni, ez? Orduan, segun nola zean, hori ere badago, baina, ez dakit, nik iruditzen zait beti oso garbi izan dut norantzat, importanteena da bidea, eta norabide hortan ematen dituzun urratsak, egun batzuko bi daude besteak baino, edozein lanbidetan bezala, badituzu eguna, popatik hartzea dena, nik joan ere etxea eta lasai, baina, azkenen sinisten duzun hori da, eta egizu sinisten duzun hortara iristeko, bide bat dagola, lan bat dagola, eta era berean gustatzen zait hau dena erlatibizatzea. Beti askotan, badirudi artearekin lotutako lanak izan behar dutela, sortzen zaudenean, lasai eta inspirazioa eta bestea. Nik beti esaten dut, gure lanbideak normalak izango direla, guk normal sentitzen ditugunean. Orduan, ez berdintzen gaituena segurazki da publiko aurreko lan badala, neurri batean, eta bestetik jendearen sentimenduekin jolasten dugula, ez? Sentimendu edo gustoekin. Baina hortikan aurrera, nik uste gure lanbideak izan beharko lukela, irakasle batena, iturgin batena, garbitzailearena eta medikuarena bestelako xea, ez? Berdin, guk pasatzen dugu denbora bat, sortzen edo jende aurrean gure lana erakusten, baina azkenean sentitu behar dugu lanbide bat bezala. Eta, niri gustatuko litzaidake horra iristea, ez? Guk jarri behar dugu segurazki gure partetikan normaltasun grado importante bat, baina hartzailearen gan ere baiz, askotan oso mundu guztiak asumitzen du ura ekartzen duen enpresak, argia jartzen duena eta lanean ari dela, baina gero, Izaro, bi kanta ingo dituzu? Horti pasatzen zen, ez? Bai. Hori gertatzen da, inori ez zaio okurritzen Deustoko Unibertsitateko irakasle bati, esatea, emate dituzu pare bat klase tal, baina guri gertatu altzaigu. Batzutan bai, Bai, bueno. Ez, net esan hori badago, ez, Izarok esaten duen horretan. Regateatze hori. Eta horregatik bazen konsideratzea hau ere lan badala, ez, lan normal bat, ez, eta batek
batek hau margotuko du, edo igeltsero izango da, eta nik antzaingo dut, edo ekitaldi bat prestatuko dut, edo zuzenduko dut, edo dena delako, ez? Nik uste hor dagoela pixkat gakoa ere, bai. Bai, da pixkat regateatze hori, ez? Zuzoiez zure lan bat eskaintzera, zure lan orduek diebe bai, eta ez dakit, kontzertu bat eskaintzerako orduen. Ez que ez teko diru asko, nahi dugu izetie gauza bat soziala eta komune, eta orduen sarrera jarriko dugu doan, jenti etortzeko, eta bar, eta aldozu jo afarixagaitik eta pare bat kaina. Eta ni beti pentsatzen dut, soinu teknikarisari berdin esan dut zezu, edo datorrenean zure etxera, ez dakit, edo nor lanera esate dut zezu, behitu, konponduko zezu iturgine, konponduko zezu komun eta kantu erdi joko dutzut, zeske ez tekot diru askorik, ez? Eta pixkat, zentzu horretan bebai, nik uste dut galdu dugula, edo gure ikuskizunek ordaintzeko kultura hori, adibidez, baina inork ez du jartzen zalantzan futbol partidu bat ikusteko ordaindu behar dela dirue. Baina, 5 euro kontzertu bat egaitik. Eta 5 euro ez da ezer. Gero benetan jakingo bagendun, ni penekixen, baina jakingo bagenu, zenbat diru bihar dauen persona horrek, bere lan egiteko duin, bere musikari danei ordaintzeko, bere musikari danak altan emonda egoteko, eta kontzertu bat, 8 orduko lanaldi bat dala konturatzeko, ez? Eta hori dana nahi badain ez badana inungo dirurik jaso beltzien, eta bar, afari batekin, inora bez, goiez, ez gasolinarik ez jaku beltzen, ez peajerik ez ezer, eta pixkat nik konturatu naz, ez teko gula, hori, zentzu kritiko bat edo zentzu komun bat behintzet, joeteko eta esateko, bale, kultura kontsumidu nahi dut, duin, ze persona hori lanien dabil, persona lantalde handi bat da, eta azkenien, Doktor Deseoko abeslarisek esaban behin, hacer dinero de la música es fácil, siempre que no seas el músico. Claro. Técnico de sonido, barra taberna baten, danak mundu oso dauk diru irabazten, menos zu, ez? Eta suposatzen dut horren kasuan berdina dela, mundu oso dauk diru irabazten, menos eiten dabilen hori. Edo festivalak antolatzen dienien lan prekarioaren kontra, eta musikarisek datoz zerbezen truke jotzera. Hipokresia hori, ez? Topa hona zenan ni, eta jentie klik bat faldaiaku, kultura arlo horretan ikuste dut. Oain, etorkizunera begira jartzen geranean galdetuko dizuet horren aurrean zer egin dezakegu, baina lehen laboratorioaren, laborategiaren kontua aipatu duzu, nolakoa izaten da zuen laborategiak? Nola funtzionatzen du sorkuntza prozesu horrek? Edo sormen prozesu horretan ze pauso dira, zenba denbora pasatzen da, zuen espektakulo bat prestatzeko, diska batean, uste bigarrenarekin zaudela zu izaro, nola funtzionatzen du prozesu horrek? Niretzako prozesu bakoitza ezberdina da, ez nuke esango horrela da, ez? Ze askotan ideiak hor daude eta noizbait lur hartzen dute eta bere garaia iristen da, baina batzutan ezagizu zein den bakoitzaren, ez? Igual ibilizea bolada bat, idea batekin buruan eta bere atzetik eta ez duzu lortzen gauzatzeko ezagizu zergatik, baina ez da momentu, ez? Eta beste batzutan berriz iristen da eta, ostras, orain da, ez? Nere kasuan, momentu personal honetan, ari naiz asko lanean, ohiko moduan, alde batetik euskal dantza zein kultura tradizionalean oinarrituta, sormen garaikide bat bultzatzeko asmotan. Eta, beti horrazkenean nire lana bai da asko sortzaile ezberdinak sarean jarri eta ideia berdinaren mesedetan jarri, ez? Alde batetik, ala beharrezkoak dira gure dantzariak, baina horren baitan, azkenean bildu behar duzu, normalki beste koreografoekin ere elkarlanean ari gera, musikariak, jantziak egiten ditunak, argi diseinatzaile, orduan, alde batetik da ideia bat, eta gero hasi pixkanaka denak ideia hortara gerturatzen. Prozesu horiek dira luzenak eta ikusten ez direnak. Publikoki prozesu hori ez da abiatu, naiz eta zure baitan denbora pila bat eramazun hortan. Seguru aski lehenengo oso bakardadean, hau da, zu konbentzitzen zen arte baietz hori dala eta horri ekingo diozula, gero, ni beintza beti nire zirkulo intimoenean aipatzen duzu eta auto hontan nabil eta zer, eta bai, tira, edo
kezkak, ez? Orduan, bueno, denbora bat da, eta gero astentzeanian demagun gure orain biran daukagun azken ikuskizuna Oskara izenekoa, sari guzti hauek eta irabazi ditunak, egia da, dantzariekin estudioan lanean hasi ginenetik 3 hilabete izan ziren, baina eske nik eta Marcos Morau beste koreografoak 2 urte lehenago genera matzan elkarrekin lanean, elkar ezagutzen, materiala trukatzen, bisitak egiten, erabakitzen, orduan, behin lehenengo fase hori egina dagoela, bueno, nik uste gure lanean gaur egun gutxitan gertatzen dela, nire kasuan behintzat. Bueno, hau dantzatuko dugu erakutsi eta ikasi, kontrakoa, bitu ideia hau da, hemen dijungo gera, ikusten duzu beraietako bakoitzak ere nondik daraman, bakoitzak den saiak erortatik ateratzen dizugazten gauzak zoaz reskatatzen, guazen hemendik, nik askotan esaten dut, kasi sortzaile baino, gehiago ikusten dut olako prozesutan nire burua lantalden koordinatzaile moduan. Zorionez, azkenean, konfiantza handia daukazunean zure lantaldearengan eta bakoitza bere esparru horretan egin dezaken horretan, zure ardura batez ere da, ideia mahai gainen jartzea, baino kanalizatzea haien guztien ekarpena. Eta uste, niretzat horregoten dagako, nik esatea, hau ingo dugu, esmatu ezakete du, egun konkretu batean, baino azkenean aberasgarria ere hori iruditzen zaiz, pertsona ezberdinak bakoitza bere aldetik sortzen da hortatik eta nola zoazen, jasotzen eta dena kanalizatzen, ez da? Zalantzai gabe, gero bide horretan zuzea erabakiak hartu berditunak eta bar. Baina nik horrela ikusten dut, eta laboratorio hortan, lehen esaten nuena, pasatzen zea fase ezberdinetatik eta gaur egun igual atzera begiratzen dizu eta ikusten dituzu gauza batzuk eta esan duzu, ostia, hau nola ingenun, ez? Baina orain egiten dugu hortik pasa ginalako, era berean, orduan, bueno, nik uste ez dela beldurrik eduki behar. Eta nik hori bai da gauza bat hemen pixkat faltan botatzen dudana, ez? Bueno, zorionez iparraldearekin hain gertu gaudenez, eta baina iparraldeko lan modua, lan modu frantsesa da, ez? Eta ikusten dut askotan oso ohituta daudela, laborategi hauek edo lan prozesu hauek konpartitzea foroetan, eta hartzaileak ere horrela jasotzea. Eta askotan egin izan dugu iparraldean erresidentzia artistiko bat egiten duzu, eta erresidentziaren azken egunean, astebeteko lanaren ondoren, batzutan daukazu ezer edo kakazarra erakusteko, baina, bueno, konstientezea hortaz, ez? Baina hartzaileak ere hor konstiente dira hortaz, orduan, erakusten duzu, aste hontako lanaren emaitza hau izan da. Eta igual estrenoa da ez daki noiz, edo ez dago estrenorik. Elkartu beha baizaroetanik, pasatzen ditugu 4 egun elkarrekin, eta berze ateratzen den, ez? Igual gero ez du etorkizunik horrek, baina gure harremana aste beten hemen irudikatzen dugu. Eta konturatzen zera jendeak ere nola horrela hartzen duen, eta hemen badaukat sensazioa taula gainen jartzen dugun guztia, dala ja gauza amaitu bat bezala, ez? Falta dugu nik uste ohitura hori, nik usi, esperimentatu egin behar dela, laborategi rol hori ere hartu behar duzula, eta ona litzateke ohitura horiek jasotzea. Lasaitasun osoz, bitu, bat egute Deustuko Unibertsitateak 3 eguneko erresidentzia, juntatzen gehiago bilek hemen, haber ze pasatzen den. Apuntatu da gelditzen. Eta holako foro batian erakusten dugu, eta esan, baina martiana da, bi hauek, ondiala 3 egun hemen, eta zaitez zertan, bai. Baina, segurazki horrek utziko ditu bidean ari batzuk, etorkizun batean garatu daitezkenak edo, ezta? Hori, nik uste, eukitzea baliabideak ere bai, eta espazioak horrelako gauzak bultzatzeko ederra dela. Ni bera esaten da bilan arire konturatu naz momentu honetan bertan, badekotela nik bai nire laborategi bat, nik normalien lan egin dut, nik konposatzen dut nik bakarrik etxien, datoste ideia bat edo melodia bat, edo esaldi bat, edo hitz joko bat, eta sorionez etxien bana eta gitarra bat badekot oso ondo, bestela grabatzen dut autobus bastar baten, jentiek behiratzen nago oso raro, eta gero normalien nik kantu bat hasten bauta maitzen dut egun horretan bertan.
ezin dut itxaron urrengo gunean amaitzera, zen normalien niretzat kantuek die momentu jakin bateko erantzun bat. Orduen lagatzen badut lusatzen, ja erantzuna ez da guztiz, ja beste kantu bat da. Eta gero juten az nire ensaio lokalera eta bertan deukea ziru musikari, erakusten dut zion dire kantue, zentzu horretan banaz zu baino zorrotzagoa, ze berdin jataz baiako gustatzen. Eta bakoitza proposatzen dau, hori, berak gitarrakin zer joko luken, pianoekin, bateriakin, zer ritmo eta hor bai juten gara garatzen. Normalien nire lehengo diskuen pixkat bihurtutenen bilen esan dino, enotzien emon askatasun larregirik bez. Nahiko nire gana joen zandana. Lehengo ezalako eta bebai nigo nintzelako lan bai bihurtute. Eta hain bigarren honetan, banabil adibidez bajistak txikik proposatu eban ritmo bat, nik enebana proposatu kantu baterako eta entzun eban, eta asko guztu jatan benetan. Orduen lagan eban eta oino landa, banabil bebai aurei askatasun bat emoten nun sartu aldien sortze prozesu horretan erabakitzera edo. Gero ni konstientenaz estudiora sartzen garen momentuen, adibidez Iker Lauroak bajoa eta bateria ezik beste instrumento danak grabatzen da bezala, danak. Ni gero juten az estudiora eta esaten dut gitarra hori ez, gitarra hori ez. Eta konstientenaz oso zaila dela topatzie, adibidez, ni bakarlari bat laguntzen daben talde bat, konsiente izen bihar dielako bebai, proiektue beste norbaitena dela, baina maite bihar dozu zuriedan bestekue aukitzeko xarma hori ez. Eta horrek esaten da behiten da biela lan kantentzako, ez norbera luzitzeko ez ezer. Kantak zer bihar daben eta hori emon. Eta adibidez, diskuetan ni banaz pixkat esperimentuetatik baino pixkat seguro lasaua edo. Eta atara otoin bildumatxo bat, justu aste honetan aurkeztu hotela, kantu arraruen bildumatxo bat, deituko dela hankapuntetan, jaingot autopromo, deituko dela hankapuntetan eta hau da lehengue, gero atara alizeteko nahi dituten beste. Eta adibidez badi, kantu baten Paradaisen version bossa nova, behin Kanarietan egon ginenien jiran, Paradais hori geratzen jakun Kanarietarako giro horretarako nahiko tristie. Tordun joken duen bossa novan, deitu genduen Paradaisen bersio udatiarra. Eta horre gauza danak sartzen, eta bai usteot dela hor askatasun gehiago emotenaz, holako bertzo moduko bat idatzin eban, eta nik sekuleen aben estudizuen permitiduko nire abotzan gainean esperimentu egitie disko baterako, baina bilduma honetarako bai. Orduen olako eko batzukin eta bar, bai sentidunaz libri hau bilduma honetan egiteko gauzak, hori marzianadak, que igual ez die gustatzen, baina berdin da, ze marzianada bat da, orduen, bai aukitzi askatasun hori esatiana, hemen, pum. Hori, hor dago bilduma, asokan egongo naz. Vale, ya está. Ya está. Vale. Bueno, biok zerate universitariak, universidad diferentetatik pasatakoak, baina marzianadak egiteko espazioa badago unibertsitatean. Unibertsitateak bermatzen du marzianadak edo musika edo dantza egiteko espazioa, jake gaur ere unibertsitatean gauden eta unibertsitarien aurrean gauden, ze sustatu behar da? Nola sustatzen da? Sustatu beharko litzake? Ez gauza asko esan ditut. Ni gaur egun unibertsitate esparrutik urrun geratzen naiz kontuenatik. Izan beharko luke, ez dakit den, benetan ez jakintasun oso hitz egiten dut, ez dakit baden edo ez, baina uste izan beharko lukela. Uste unibertsitatean adin kontuengatik, inkietude kontuengatik, bai ikasleen artean, bai irakasleen artean, gauza asko gurutzatu daitezkela, eta nik uste izan beharko lukela gaur egungo gizartearen, bai arlo sozialean, politikoan eta kulturalean ere bai abanguardia bat, edozein unibertsitatek. Eta, dizuet ez, jakintasunetikan, eta ez nahiz ausartzen gehiagik sartzen, pixkat momentu honetan, nire bizitzako momentu honetan pixkat urrun harrapatzen direlako. Baina kulturarloan ere bai, hau da, ziur nago unibertsitate esparru batean, egon behar dutela gazte pila bat, musikan, antzerkian, dantzan, teknologia berrietan, izugarrizko inkietudeekin, gogoekin eta gaitasunekin. Eta nik uste bai sortu beharko liratekeela ez baldin badaude eta baldin badaude garatu espazioak non
gogo, grin eta talentu guzti horiek gurutzatzeko, ezta? Eta injustu esperimentaziorako gune izateko ere bai unibertsitateak, eta segurazki jada munduan gertatzen ari diren gauzekin, sormen mailan ere bai, baina beste esparruetan ere harremanak izateko, ez? Eta hemen unibertsitateetan sortzen diren zer horietatik harremanak izateko ere hor zehar munduan ja gertatzen ari direnekin, ez? Eta espero dut horrela izatea, nik egin esan, nire ibilbideko txasko handienetako bat izan zen, ni nintzen Leioako Unibertsitatean asteazken kulturaletako asiduo handi bat, asteazken arratsaldetan normalki klasea goizez izaten genituen, asteazken arratsaldetan gelditzen nintzen Leioan Unibertsitatean, aula magnan beti zeuden kontzertuak, zeuden emanaldia, eta plan hona zen, ez? Bazkaldu eta gero hortara. Eta ja urte batzuk beranduago, Kukairekin, Jorge Oteizaren inguruko ikuskizun bat eta egin genuen, eta bertara, eta nik neukan kriston ilusioa, zenbat aldiz egon naizen hor, aretoa, baina oso goiz joan behar genuen, ze bete egiten zen, beti onbertzen oso goiz, eta jun etzen ni kristo. Eta zen, no puede ser. Eta, klar, kontua etzan, nik zaten, igual gu geha, eta ez kontua ez ginen gu, kontua zen, hortikan oso gutxira, programa hori desagertu egin zen. Ze, ez zi joan inor, ez zen promozionatzen, klasera joan bertzan, nahi eta nahi ez, beraz, ezin zen unjun ekitaldira, desagertu arte. Eta, kriston pena eman zian ze, hainbeste disfrutatzen nuela, baina ez nik disfrutatzen nuelako, baizik eta Leioako aula magnan ezagitzen bat, baina 100 pertsona sartzen ziren leku bat, ikasleak, non, artista ezberdinen sorkuntzak ikusten, gozatzen, horrek azkenian sortzen du giro bat, ez? Eta ikusti haura galtzen jutea, nik kriston pena eman zian, horregatik, ez dakit nola dagoen momentu honetan, baina bai, sustatu beharko litzateke, eta dauden esparrutxo horiek ez galtzen uzi, baizik eta indartu, ez? Uste dut, kultura ezin dugula, kultura edo sorkuntza ezin dugula hartu aisialdi moduan bakarrikan. Hau da, uste dut pertsona edo zein pertsonaren egunerokotasunean eta formazioan ezinbestekoa dela baita ere, ez? Eta askotan uste dut bakarrikan uzten dugula aisialdi moduan, ez? Kontzertuak kaina batzuk hartu, musika pixkat entzun eta listo. Igandean, asteburua pasatzeko, antzerkira edo dantzara edo dena lakoa, ez? Nik uste hori baino askoz gehiago ere badala, hori bada, baina hori baino askoz gehiago ere bai. Eta horregatik iruditzen zait unibertsitatean ere presente egon behar duela zentzu horretan. Hombre, ni pixkat eskoletuten hau, ez? Unibertsitate honetan badago antzerkitalde bat, edo bazeuen behintzat antzerkitalde bat, nik hemen ikasten ebanean, eta baina nik konturatu naz, askotan ni jo nintzen hemendik ikastera 6 hileko bat, 4 hileko bat, ez dakik zelan deitzen den ja. 4 hilekoa. 4 hileko bat, Kaliforniara, hanko kampus batera. Orduen, konturatu nintzen jentie han kampusien bizi dala, fizikoki bizi da han, klaro, orduen hori ja aldaketa bat da, baina guk normalin hemen klasiek amaitu, gu pasatzen gendu zen 1000 ordu talde geletan, ze ez gendu zen lanak amaiten inoiz, baina bestela hori amaitu eta etxera joeten ginen, ez zegoen beste loturarik unibertsitatearekiko, ez? Eta konturatu nintzen, Kalifornian adibidez, Santa Claran ikasten gendula guk, gu heldu eta lehenengo aste horretan, egon zen ongi etorri aste bat, eta ez dakitzen bat postutxo egongo ziren gure zain, baina 50 gora. Bakoitza bere gu gara, afroamerikarren aldeko, ez dakitzen talde, gu akapela, akapelako 10 talde, zegoezen, akapela kantatzeko 10 talde. Dantza, igeriketa, 50 talde, ikasliena bakarrik, haurek sustatute hauren artien, eta bazegoen beste bizi unibertsitario bat hemen ez dauena nik uste dut. Guk ez dekoguna ez hemen, ez Leioan nik ikasinean urtebete Leioan eta ja ez zeuen. Eta
ez dakit zein dan hor kulturala uste dela diferentzia hori, ni joan nintzen nian Santa Clara, egon nintzen 4 hilabete eta egon nintzen akapelako talde baten nun Gabonak heldu zianien antolatu ebien 8 akapela taldeko kantu ekitaldi bat, eta izan zen oso entretenigarrixe, nire kide batzuk bai apuntau ziren beste talde batzutan, eta bazegoen aktibidade bat nun hemen ez dauena, eta han basan naturala, esan normala, zu egotian da ez egoti inungo taldetan, talde kulturaletan, behintzet zo zerraiten egoten ziren danak, eta responsabilidade horrekin, ez? Nik sortu dut hau, nik geratzen hemen ez dakiz orduk arte, ostegunetan zauen mikrofonue zabalik, eta nik kantaunean beste 3 mutilekin, rollo jazz blues, holan improvisado, 3 bider. Eta ni barrixen nintzelan, haurek hizkuntzan aldetipeni hankamotzenen bilela haurekin konparaute eta bar. Eta topo nintzen nien aktibidade guzti horrekin flipa bine ban. Nahiz eta hemen nipe kafeterian jodot kontzertu bat, baina diferentie da. Ez dau ikasle antolaketa hori edo ikasle movimentu hori hemen, guk aldogunin etxera goiez. Eta eite madogu zuzer hemen dikanpo jendugu, klaro. Orduen hori ez dakit zer dan nundi datorren, pero bueno, existitzen da, vamos. Hemen ez dau askorik. Hor gehatzen da, Galdera bat Izarorentzako. Zer ematen dizu hizkuntza bakoitzak adierazpen mailan? Ba, niri normalien adibidez badauz hitz asko eta esaldi asko ezin dienak itzuli, literalki, hizkuntzatetik bestera. Eta pixkat hortik abiatzen az nire bai, igual, ez dakit, adibidez, nik kantu bat dekotzu eskala de grises deitzen dana, eta euskeraz tu eskala de grises esatie, ez da inungo poetikue, vamos. Edo, adibidez, nik uste dut, inglesa da kantatzeko errezena, beti pentsau izan dut, oin badakit zegaitik dan, oin apunto naz kantoko klasietara eta nire kantoko irakaslik esan duzte zegaitik dan, ze kantatzeko alik eta naturalen eta alik eta hobetuen airie kanporatara bida, eta berak esaten dauke gure moderneoan beti hemendik kantatzen dugu. Eta airie kanporatara bida. Horretarako lagundu bizaitue konsonantiek. Eta konsonante inglesak hemen aurrien dauz, eta orduen airie kanpora doie beti horregaitik inglesa dain, errezatain, harine kantatzeko oso melodikue da. Gainera, hitzeko oso laburrek die, eta igual esateko All You Need Is Love, zuk hori euskeraz edo orderaz esateko superresaldi luze bat behar dozu, komplikaue, eta inglesez da, pum. Ez? Zentzu horretan bada, ez dakit, erreza eta melodikue. Gero berak esaten dau, euskeraz ahoskatzen dugule pixkatatzera hua, ahoskatu biherko geunkela aurrera gago bebai. Eta niri emoten dozten euskerak da, aparte nire ama hizkuntza delako gordintasun bat edo gardentasun bat, herriek asko usatzen jataz zentzu horretan, eta hitzek azpimarratzeko erabiltzen dut, igual kanturen baten erre nahita esan da. Eta gero gaztelania dino dauela ondinok atzera hau, zer duen da zailaua abesteko. Baina adibidez niri gaztelaniak emoten doztena da, gauza mediokrienak zoragarri bihurtzen da, adibidez, ez dakit, Kike González edeko kantu bat, se queman 2 tostadas en el bar de abajo. Esaldi hori da super mediokre da, banal. Baina, xarma deko, kantautoren xarma hori badeko gaztelaniak. Jakingo banu hizkuntza gehiago, ba gehiotan kantauko nuke, baina usteot hizkuntza bakoitza dekola bere xarma bat eta guztiz batera garrixek dira eta datozela eta bakoitzak emoten da bela, gauza bat. Zakit nok galdetu da baina. Jon, zuretzako orain, galdera laburra formulazioan, kukai eta gero zer? Euskalo, ez dakit, zaukat erantzunik. Esperen luzearoan irautea, kukaik, orduan. Hala ikusten dut 15 urte, dira sortu zenetikan konpainia, baina ez dut ikusten, ez dut bukaerarik ikusten, edo eperik ikusten. Epe luzeko proiektu bat bezala ikusten dut, orduan ez dut planteatzen ondoren zer. Kukairen baitan zer, planteatu ezaket, epe motz ertainera, gauza planteatzen ari zarelako, ez? Eta inkluso luzerako pixkat ere bai. Baina ez dakit.
eta etorri behar duna etorriko da. Garbi daukat enukela nahi heldu horri, ez, ondoratzen nahi da barku bat bezala, baino ez dare pentsatu zaizet. Bueno, etortzen dana etorriko da, egunero egiten dugun lanaren ondorioz, eta ikusiko dugu. Nire esperantza orain arteko bide hontan jarraitzea eta urratsak ematen jarraitzea, eta espero dut hori izatea. Beste galdera bat zegoen, izar hori zuzenduta, baina bi hori egingo dizuet. Galderak zion, zeri diozu beldur oso azkar doan musikari bizitza honetan? Dantzari bizitzari ere aplikatuko diogu. Ni konturatu naz, udan jo neban BBK Liven, eta BBK Liven jo baina aurretik egon nintzen astebete gaixorik, katarro bat, baina katarro handi bat, sendo bat. Eta botz barik egon nintzen aste oso etxien, alzien potinge danak eraten, baina dana, bedar batzuk hauren izena sekule entzun bako, nik dana eranaben, alzan dana, kipula gorri bat 8 ordu edo 10 ordu uretan eta limoiakin auki osten frigorifikuen 3 litro, eta egunero eran 3 litro kipula gorri ur. Eta desesperazio hori dana zan BBK Liven kanta balizeteko, klaro. Eta BBK Livera heldu nintzenien, abotzanekon niretzako negargarri, duin atera naben kontzertue, baina nik sufri duin naben kontzertu horretan. Eta gero egon nintzen 2 hilabete abotza rekuperau barik. Egon nintzen joeten foniatrara, egon nintzen joeten osteopatara, egon nintzen joeten pilo bat lekutara, eta otorrinolaringologuek esan zosten nire kor daukala kondo zeuezela, baina ez ziela elkartzen nire ansidadia gaitik. Eta esan relajatzeko. Konturatu nintzen, zenbaterainoko bilurren nekotzen abotza galtziai. Eta bapatien sentidu nintzen hilabete eta piku kantau barik, nekon necesidade bat abesteko, behintzat nire txien, niretzako, eta konturatu nintzen abotza galduko banu, zenbaterako bilurre dauketzeten abotza galtziari edo, eta horren atzetik ingurue decepzionatziari bebai. Konturatu naz bebai, zelako arriskutsu izen aldan kanpoko espektatibetan jausti, edo kanpoko espektatibei asko lotzi, ze haurek badinue zuzarela hau, gero zuk hori reflejau bierdozu, eta pentsatze hori, eta ez banaz, uste da biena nazena. Adibidez, pasau jatan ondarrun behin, juergan ez dakit zegoen zan, tipo bat etorre jatan da esan zosten, buah, kriston izaron itxuri edekozu. Eta esan dutzen, ja, eske ninaz. Eta esan zosten, baizera, izar asko salti haua da eta ez teko abotz hori. Eta nik esan dutzen, ja, asko kesatuzti eta june nintzen, ez? Baina, klaro, pentsatzezune da, jo, badabil jentie sortzen zure irudi bat, eta gero espadator bat, eta pixkat, hor jausteko bilurbe badekot, kanpoko espektatibetan, eta izen biherran ni nor nazen, izen nor uste da bien ni nazela. Eta horren bilurra adibidez badekot. Jon. Ez dakit, bitu, nik uda hontan ere basatu nire krisi existentzial txikitxoa. Ez dut, inoiz ez dut eukiola bildur konkretu bat, edo, bueno, garai batean baiz, edo, guau, hain belaun hausten dezu eta tomar por sako, ja, ez? Horrelakoak pasatzen zaizkizu burutik. Baina gaur da egune ez ez. Baina, lehen esan duzun bezala, 40 urte bete berri ditut. Eta, bueno, orain arte nire jarduera beti izan da oso lotua, aktiboki dantza egiteari, ez? Nahiz eta beste gauza asko egin izan ditudan, batez ere horrekin lotu da nire irudia edo nire pertsona. Eta gau, bai eukin momentu bat, gaur egun gehiago zuzendaritza lanetan ari naizelako, eta bat edo koreografo lanetan eta bat eta beste, holtzan gutxiago nagola. Banago, baino gutxiago. Eta ni maila personalean gustora, beste fase badala, beste lan badala, eta alde hortatik gustora. Baina, puntu arraro batean bezala zaude, ez? Hau da, oraindiko holtzan zaude, beraz, holtzan egoteko ondo egon behar duzu, eta prestatuta egon behar duzu, bai fizikoki, bai psikologikoki, eta baina nola beste lanetan nagoen, denbora gutxi daukat, beraz atzean gelditzen ez, orduan, eta egia da, aurten, lehenengo aldiz, udako oporretara iritsi nintzara, zen,
jazta, inditut egin beharrekoak, hemendikan aurrera, atzeko lanetan gelditzen naiz, eta kitxo, ez? Eta ez zer pasatzen, eta hemen bukatzen da. Gero, aztentza bueltaka, ni dantzan hasi nintzen 6 urte nituela. 40 egin behar ditut. Nik tarte guzti honetan, gelditu gabe egin duten gauza bakarra nire bizitzan dantza egitea da. Beste faseetatik pasa naiz, momentu batean hau egin dut eta orain gutxiago edo hau bai eta hau ez. Baina hori da, 6 urtetatik 40 urte arte, etengabe egin dudan gauza bakarra. Eta ez, ostras, ez dakizu ere nola erantzungo duzun. Konstienteki esan dezakezu, bai, bale, bitu, beste lan batzutan jartzen naiz, harremanetan zaude, emanalditan berdin zaude, baina, zaude atzekaldean eta zuzentzen eta notak hartzen, eta ensaioak eramaten, eta erabakiak hartzen, eta behar den guztia. Baina, zen, ostras, hau gabe atuko naiz orain, ez? Eta, azkenean buelta eman nion, zer naiz, venga, aurten berriamo jarraitu behar dut, eta gaina inkluso planteatzen ari naiz ere, ibilbide hori, dantzari ibilbide hori, beste ibilbide batzutatik eraman, beste, neurri batean orain arte egin ezin izan ditudan gauzak, edo hain fisikoak ez diren gauzak, eta bar. Baina bai, lehenengo aldiz bai sentitu nuela, ez da hitza beldurra dan. Baina kezka hori bai, ez? Orain arte, egiten nuen oso normal, oso natural, baina, ostras, eta, orain hor zaudela, utzi ez utzi, ez? Eta, joder, ez dakit zer dan sensazio hori. Nik 6 urte ditudanetik ez dakit zer dan sensazio hori. Dantzaz egitearena, jende aurrean dantzaz egitearena. Orduan, errespetua hartu nion horri. Eta ez dakit, igual hemendik gutxira erantzuna daukat, baina honengo zor nago, errespetu horri hola begiratzen pixka, zeharka. Galderak egiten momentuz. Hori da, bai. Galderak bigarren zati bat zeukan, eta hemendik esango dut, bigarren zatiak esaten zuen, abestuko diguzu arren, ez diogu eskatu izar hori abesteko, ez diogu eskatu Joni dantzatzeko, lehen beraiek egin duten hausnarketa horrengatik. Gaur gonbidatu ditugu solasaldi bat egitera. Eta beraz, hori da eskatu dieguna. Baina nik beti esaten dut, danok abesten hasten basari, nire bai, Zuen esku. Edo danok dantzan hasten baga. Nire bai. Eta abesten ere bai. Hori. Hurrengo galdera. Uste dezu ez zuen abesti edo dantzetan euskal kultura transmititzen dela? Ni nau egon nintzen justo indela hilabete bat, uste dut, ja, ez dakit, Gorka Urbizukin, Berritxarrakeko Gorka Urbizukin solasaldi batzuk emoten, 3 emon gendu zen. Eta solasaldi osteko eta aurreko kafe afari horretan, gu bai berbetan, nik esan hotzen askotan, igual, disko den da batera joeten za eta ikusten dozu. Jazz, rock, pop, euskal musika. Eta euskal musika horren barruen, dau jazz, pop, folk, orduen, zer da euskal musika? Ez da, folklorea bada musika estilo bat, bale, baina beste danok, zerrete daukagu komunien nik eta Berritxarrakek. Ezebez. Zerrete daukagu komunien nik eta ez dakit musika klasiko, euskaldunek egiten dabien musika klasikoek. Orduen nik ez dut ulertzen diskoen sekzio hori, ez dut ulertzen. Ze berez, edo junintzen sariketa batzutara, Madrilera eta premios min, zanez? Mejor disco pop, mejor disco jazz, mejor disco indie, mejor disco en euskera. Eta nire galdera da, nire musika estilo ezer da euskera? Musika estilo bat da? Ez da posible. Orduen, nik betzaten dut, da jende euskaldune gauzak egiten, bai, baina da musika pop, edo da musika rock, edo da musika. Eta ni pixkat nau indignaute atal horrekin, denetako sekzio horrekin, aldatu ingo nuko lan, kendu. Bai, nik uste bai transmititzen dela euskal kultura gure lanetan, ez? Ados nago Izarok esaten duenarekin, erabat ados gainera. Badirudi mundua dijuela hortik, eta munduak ditu bide ezberdinak eta genero ezberdinak, eta gaude euskaldunak, eta ez, jazz sekzioan egon behar du ingles batek egiten duna, euskaldun batek egiten duna eta japones batek egiten duna, eta
Eta zinemaldian, zorionez, oraintxe pasa dugu, dago handia, baina dago sekzio ofizialean. Eta bai, egin da euskeraz, baina bai, da pelikula bat, eta dago ondo egina, eta orduan dago hor euskeraz. Orduan, bai, nik ez daukat zalantzarik guk egiten dugun lanean, euskal kultura oso presente dagoela, besteak beste, sorkuntza guztien abia puntua, hemengo hizkuntza, kultura eta dantzan daukagulako. Azken emaitzan, batzutan agerikoagoa da, eta beste batzutan, gelditzen da, 4. kapa batean edo 5. kapa batean, baino beti hor dago, ez? Eta galdetu izan diete berdina euskerari buruz, baina zuelanean euskera presente dago? Bai, batzutan esplizituki testuak daudelako edo kantu daudelako, baina ez daudenean ere bai, ze gure egunerokotasunetik eta gure izateko modu hortatik atera da, eta gure kasuan, gure ama hizkuntza da, gure artean euskeraz mintzatzen gera, eta orduan gure lanetan ere hor dago. Azkenean gure lanak ere dira izaera baten erakusgarri. Eta horregatik hor daude, ez? Hor dago gure kultura, hor dago gure hizkuntza, baina horrek ez du esan nahi, etiketa horrekin ibili behar dugunik munduan. Hau da, eta nik hori baina baritu dut, gure urte askotan izan gera euskal. Eta gaur egun esatezu, zaude arte eszenikoen esparru horretan, eta bai, gu gera gehan moduan, eta gera euskal, eta euskal dantzatik eta euskaratik eta abiatzen gera, baino, da, dantza, edo da, arte eszenikoak, edo da, antzerkia, edo deitu nahi diezun moduan, ez da? Orduan, nik uste, bai, agerian dagola, baino nik uste gu guztiok egiten duguna, bertak hemengo sortzaileek egiten duguna, egon behar dutela kokatuta, munduko sortzaile guztien kajoi berdinetan. Eta hau kontrara ere eramaten dut, batzutan badirudi euskal izateatik, euskalduna izateatik, eman behar diogula margen bat, ez, nik uste autoexigenteak izan behar dugula, eta hor egoteko maila eman behar dugula, lehenengo hori da. Baina ez da egin behar euskaldelako erdizokoratu eta ez euskaldelako enkumbratu. Izan behar dutela kalitatezko gauzak, mailazko gauzak, eta horregon. Beste guztiak bestelaxe, baina gurearekin. Biek esan dugu, gure amaizkuntza euskera baldin bada, horrela aterako zaizkigu gure lanak naturaltasunez. Hori bizi dugulako eta hori bizi izan dugulako beti ez, baina euskera aritzeak ez du izan behar handikap bat. Horentxe egin dezuten hausnarketa horrekin lotzen dut, beste galdera bat, galdetzen duena zuen ustez, zein da arrakastaren bidea? Hau da, kategoria horietan kokatu behar badegu gure burua, zeinek izan behar du hor klabeak? Nik uste gakoak ez daudela, lana dela gakoa. Eta egunez eguneko lanak, zalantzari gabe, oso garbi daukat sinistu behar duzula egiten duzun horretan. Eta hori gabe ez datorrela ezer. Eta izan behar du, zuk daukazun horretan sinistu, eta sinisten duzun hori aurre eramateko behartan guztia eginez, eta oso konstantea izan. Oso konstantea. Eguneko egunean ez, eguneko 200ean aritu berdezu segurazki, gauta egun. Baina, sinisten duzunean zerbaitengan, egiten duzu, ez inork esan behar egiteko, baizik eta egiten duzu. Eta oso konstantea izan, eta, gero egia da, hasieran hitz egiten genuen perspektiba hori ere oso importantea dela, ez? Eta beti perspektiba hori euki eta ez korapilatu momentu konkretuko gauzatxotan, baizik eta ekin eta ekin, nik beste sekreturik ez dut ikusten. Gero egia da, azkenean perspektiba horretan ere, nik uste ere mezua eta bilek komunikatzaileak garenez, komunikazioan ikasitakoa garenez ere, iritzen zait oso importantea dela ere mezu garbiak helaraztea, ez? Zuzentzen zeran hartzaile horren gana, eta hartzaile hori izan daiteke publikoa, hartzaile hori izan daiteke profesionala, izan daiteke programadore bat, erabakitzen duen zu antzoki batean zauden edo ez, hartzaile guzti horiek identifikatu behar dute zer egiten duzu oso garbi. Ze bestela gaur egun gauza pila badaude eta nasmasa hortan bat gehiago izatea eta orduan, izatea
netesan marka espezializatu bat, berezitu bat, non jendia identifikatzen den horrekin, eta gainera sinisten duen mezu hori uste garbia, simplea eta garbia izatea ere oso importantea dela. Bai, nik uste dut giltza ez dakit zein den, ez dakit inok badakixen zein den, baina uste dut lana dauela oso zati importante baten, lana eta eguneroko lana, eta lan horren atzin bai sakrifizio asko, adibidez musika mundu bai zelan gaba munduakin lotute dauen zentzu handi baten, nahiz eta ez kontzertu guztixek, ez musika estilo guztixek, baina bizitza aldrebez doi ebe bai, ni noien nire lagun eta nire guraso eta nire danen kontrara bizitzen. Orduen bebaideko sakrifizio batzuk lan horrek ez. Nik uste dut dela lana, talentue, ze talenturik ez badau nahiz eta lana asko egon, seguruenik arrakastarik ez da egongo. Talentu bakoitzak berien, ez dut esan nahi talentu bat bakarra dagoenik. Eta gero, suertie, baina ez dut esaten suertie, nire amorro moten dozte, jende horrek esaten da bena, aukiozu suerte bat, ez aukiot suerte bat, ez aukiot lan pilo bat egin dut, talentu edekot, eta aukiot suertie, baina aukiot suertie adibidez jaiona zela hemen eta ez Sirian azken 5 urtietan. Ze seguramente dau jentie talentu dune, lan asko ingo lukena han, eta ez da segula arrakastarik aukingo igual, bitxirik bez. Aukiot suertien, non aukiduten guraso batzuk eta aukiduten familia bat, nun albietu jatan hau sustatzie ez, eta uste dut suertie hori dela. Suertie dabe bai, aukitzie, ez dakit, lagun talde bat edo inguru bat, nun emoten dutzun autoestima hori esateko, benga bai aurrera. Nik hor dau nire ikaskide bat, eta jotzen eban gitarra etxien, gure artien, esan sostien arte, benga bai aurrera. Kantau kanpuen, eta gu jongo gara pankartekin, bermeon jotzen dozula, danok bermeora, mutrikun jotzen dozula, danok mutrikura pankartekin. Eta hori da suertien ikuste dut. Eta hiru horren kombinazio bat, egoti leku jakinien, momentu jakinien, eta holan doie. Gero, klaro, adibidez nik oin esaten dut beti, oin momentu honetan, olatu oso handi bat surfeatzen nabil, baina danok dakigu, diela oso olatu gora beratxuek. Eta momentu baten akaso amaitu leikela. Edo akaso ez, nik espero dut bai, kukai moduen maratoi luze baten egoti eta izaro eta gero erretiroa, ja, direktamente. Eta, baina bai, uste dut horren danan artien dauela giltze, baina batez be lana. Lehen, Jon, esaten zenun biak komunikazioan ibilizte datela. Hay una pregunta que está formulada en castellano, os la hago así, que dice, ¿qué os ha aportado estudiar comunicación o estudiar periodismo en vuestras carreras como cantante, como danzari? Pues creo que me aporta todos los días, porque hay una parte del trabajo que se asemeja. O sea, por un lado, sigues contando historias. En vez de por la radio o en el suplemento dominical escrito, pues sobre el escenario, pero creo que al final el recoger una idea y pensar cómo la lanzas, ¿no?, a un público, eso por un lado está. Y por otro, y uniendo con lo que estábamos hablando ahora del trabajo diario, pues al final el tener que llevar un trabajo, o sea, un proyecto así adelante, requiere de muchísimo trabajo de producción, muchísimos dosieres, muchísimas explicaciones, muchísimas presentaciones, y al final ahí, yo creo que escribo más ahora que cuando trabajaba como periodista, porque la de dosieres y presentaciones que tienes que hacer y defender proyectos, etcétera, etcétera, pues bueno, es una forma diferente de llevar la comunicación, ¿no?, ante el público, mostrando ideas con otros lenguajes. Y por otro lado, en el trabajo que hay de trasfondo, pues sigues escribiendo, comunicando e intentando defender tus ideas. Bai, a mí me ha venido muy bien aprender o por lo menos intentar aprender a hablar en público, profesora ahí presente, comunicarme con la gente, mirar, estar tranquila, porque todo lo que habré temblado yo también hablando en esta universidad, y ya llega un momento en el que has hecho tantas presentaciones, que llega un momento, estás en el escenario, la gente quiere que tú estés ahí, te sientes más segura y hablas. ¿Cuántas horas trabajando en equipo? A mí me ha servido un montón.
porque ahora también trabajo en equipo todo el rato. Gestionar, trabajar en un equipo, la gente distinta. Yo he tenido un grupo de estudio muy bueno, que ahora somos amigos íntimos, nos denominamos pandas, sí, somos frikis. Y aprender a delegar, que me está costando muchísimo, pero ya lo estoy haciendo, aprender a delegar, aprender a crearte una imagen y que todo tenga sentido, una coherencia. Si vas a hacer, yo qué sé, si voy a sacar un disco, que la imagen del disco, todos los colores sean uno, que la tipografía sea única, la tipografía, también eso lo he aprendido aquí. Maquetar tus pósteres, tus discos, todo, el diseño. La paciencia también de estos trabajos que son como... No tienes frutos instantáneos, tienes que esperar y tener la paciencia. Yo creo que todo eso me ha servido estudiar comunicación. Claramente conocer el mundo de los medios y tener un pequeño link con el mundo empresarial, que también lo hemos tenido, y haber estudiado en el extranjero también me ha servido un montón. Y ya está, creo. Oso ondo. Izaro, emakume musikariek zailagoa dute bidea, eta Jon, mutil dantzariek zailagoa dute bidea? Justo, badekogu hemen Donostin neska talde bat, musikari neska talde bat elkartzen garen oizien behin, berba egiteko edo ideia konpartitzeko gero eta gitxi hau, hasi ginen geratzen sarri, baina gero eta gitxi hau. Eta pioa bidera hausnartu dugu horren inguruen, emakume musikarien inguruen, adibidez nik badakit gauza esanguratsuena nik ez den aldotena emakume moduen estenatoki baten gainien, dano gara epaituek estenatoki baten gainien, baina emakume bat basa, geixau, beti dau epai sexual bat, beti. Berdin da zelako esaren, zelan soi zen jantzita, berdin da, beti dau epai sexual bat. Beti dauz, igual nire taldekide mutilek jasotzen ez dabiesen mezu batzuk. Nik jaso bier dutezenak, komentario batzuk nik aguanta bier ditutenak, nire taldekidik ez dabezenak aguanta bier, komentario batzuk nire mutilek aguanta bier dabezenak, alrebes eseken dukenak aguanta bier, eta komentario sexual asko ez datozenak, ez dukina zentzurik, berez, baina badauz, sexistena eta pilo bat dauz. Bueno, eta horrekin nemi da jakin bizitzen, pasatzen den arte. Guk gu saiatzen gara askotan, adibidez nik soinu froga baten oindala ez asko Bilbon gu ginen kabeza de kartel esaten dana, eta gero beste talde bat egon gure aurretik gabasa baltze bana, eta danak ziren mutilek aurreko taldien, nire musikarixek mutilek diebe bai, eta normalien soinu teknikari danak mutilek izaten diebe bai. Oin gero eta gehiago neskak, baina oro harrez. Orduen ez dakit, 25 mutil eta ni. Eta elusan momentu bat, danak probau biela ja, eta hasi zen soinu teknikarixe berbetan nire musikarixei, el de la guitarra que suba, eta berbetan gitarristakin, directo, ¿estás bien? Sí, vale. El de la batería que suba, ¿estás bien? Sí. El bajista que suba, ¿estás bien? Sí. Eta tokagu jatanien niri, behituan nire gitarrista, eta esan zotzen, ahora vamos a probar las cosas de la chica. Perdón, nijo nintzen mikrofonora eta esan zotzen, perdona, las cosas de la jefa. Porque estáis aquí todos hoy gracias a mí. Ez dakit? Eta geratu zen nola, da nik badakit askotan inkonstientie dela. Bakarri dela, esatie, hori machista da, eraso sexista bada momentu honetan nahi duzuna, ez? Eta zaban, barkatu, vale, probamos las cosas de la jefa. Eta askotan, bai egon bizarela horrekin burruketan azpimarratzen eta beti gogorarazten emakume izarela beste dozeren aurretik. Kontuten aukibarik, askotan egiten dugula binomio hori emakume gizon, baina badagoela jende asko ez dela binomio horretan sartzen. Eta horrentzako ondino komplikagoa dela asuntu, ez? Eta nik nahiko nuke pixkat desgenerizau asunto da, behin Belakoko krisek idatzi ban El Paisen artikulo bat, ez dakit irakurri dozuen, ez padozu irakurri, oso ondo dau. Eta berak esaten dau askotan, hori, esaten dozila, ketal emakume moduen musikan munduen, ez? Eta berak esaten dau, ezke nina zigotzen estenatoki batera, para reivindicar que soy mujer. Igotzen az estenatoki batera musikari bat nazelako. Eta holantxik nahi otizen epaitue, nire ondoko musikari danak moduen, ez? Eta lehenguen egon ginen sariketa baten, festivalentzako sariketa baten kantu bat joten, eta badakit ezela izen zentzu txarrakin, eta badakit zentzu positiboakin izen zala gainera, baina txarto egin den ikuste dut.
egon ginen bertan, eta bueno, oin etorriko da jotzera Isaro, Producto de la Tierra, estupendo, ez? Eta, bueno, pues con todos ustedes, mujer y músico Isaro. Eta nik zenaren, txiko, gaur ja, gizartie bera, gizartik bera naturalki gogorarazten dut emakume bat zarela eguni emaintzat hiru bider. Gu egon ginen, hori baino lehen, kafe bat hartzen taberna baten, da etorri zen mutil bat saltzen pultzeraketa, eta egon ginen 4, 3 mutil eta ni, eta danok esan gehuntzen ez dugu pulserarik nahi, eta noregan eiban esfortzue, venga mesedez erosi pulsera, nire 3 kidien ez, nigan. Eta hor konturatzen zara, bale, diferentiena emakumiena zelako, eta hori, desberdintasun hori ja egin dozku munduek naturalki. Eta naturalki ez, gehiegi, baina ez naturalki, gukolan ikasi dugulako. Eta gero heldu gara, eta azpimarratzie, nazela emakumie musikarixe baino lehen, momentu horretan ez deko kabidarik. Ze momentu horretan az, beste bat gehixau, danuk moduen. Ze bestela esan, y acompañado por sus 3 hombres, Uriol, Iker eta Txiki, ez da binoiz esaten. Eta orduen, momentu horretan bai dekot, ez dekot erantzunik zelan egin behar dien gauzak, baina bai badakit zelan ez dien egin behar. Eta hor gabiz, lanketan, bai da zaila, adibidez nik Nerei Barzabalek bertsolarixek oindala gitxi testu bat kaleratu ban, bertso finalerako semifinaletan eta bar, neskapilo bat dauzelako. Eta badirudi batzuk elkarren artean gizon batzuk komentau biela susmagarria. Eta berak esate ban, zoritxarrez, gaur egun ondino, emakume bat ikusten dugunien arrakasta lortzen, susmagarria dela. Beti lortzen duguna bibider rektifiko behar dugu edo konbentzidin behar dugu jentie gauzela hor, benetan merezi dugulako, eta ez, vagina bat dekogulako. Ez que, bi gauza totalmente diferente diela. Eta ni bai sentidu dut, berak esate ban, beti pentsatzen dela, neska bat heltzen bada ez dakit nora, zer egin behar izango ban horra heltzeko, ez? Eta niri buruz egon die pujak, haber zenbat produktorekin ogeratu nazen nauen lekuen egoteko. Eta die gauza batzuk, igual mutil batek ez dabezenak aguantau bier, eta berez neska bat epez lukenak aguantau bier, ze usteot generoa ez da bela definitzen persona bat. Inun, gitxi hau kultura egiten da bilen momentu baten. Ez que, ez deko niretzako kabidarik. Argi geratu da. Bale. Jon. Asko identifikatzen naiz Izarok esan duen desgenerizatzeko horrekin, ez? Nik nire egunerokoan horrela ikusten dut nire burua, hau da, eta uste jende zorionez gero eta gehiago gaudela lerro horretan, ez? Hau da, bueno, hemen ez gaude 2 mutiletan eskabat, gaude 3 pertsona, ez? Horea. Orduan, bueno, ni saiatzen naiz horretan, eta ez jendea epaitzen bere generoaren arabera, baizik eta, bueno, bere pertsona eta pertsona bezala ditun, balore, doai edo dena delakoaren gatikan, ez? Eta, bueno, nik klabe horretan nago, baina gero egia da, era berean, askotan pentsatzen dela, bai, zu klabe horretan zaude, baina egoera erokorra ez da hori, eta batzutan egia diskriminazio positibo horren beharra esparru batzuetan badaudela, baina gero era berean horren biktima ere bagera. Eta niri gertatzen zait askotan, justu Izaro kontatu duenaren guztiz kontrakoa. Eta adibide oso grafikoa jarriko dut. Esate baterako, gure Kukai konpainian, taldea sortu zenean, 5 mutil eta 2 neska zeuden. Niretzako beti izan dira 7 dantzarik osatu zuten hasiera hortan, ez? Generoa juten bagea, 5 eta 2. Urratxak eman, bat beste, baina, uste dut, eta bez, ez dela gure lankide emakumei galdetzea besterik ez dago, bat gehiago izan gerala denak beti, ez da? Baina, Euskara ikuskizuna egin genuenean, holtzara igotzen dira 5 gizonezko. 5 gizonezko, baina, niretzako 5 pertsona, eta gainera bai jazkeratan, zentzu guztietan, uste dut, erabat, generoa ez dela nabarmentzen. Hau da, azaltzen dira uniforme moduko batzuekin, non batzuetan estalita daude, hau da, ez zai azala ikusten, kaputxa batzuekin, eskularruekin, dena txuriz, jantzikeraren barruan momentu batean dena gonakin daude, gero kentzen dute, erabat generotik aparte. Eta estrenatu genuenean, Victoria Eugenia Antzokian, orain dela 2 urte kasi, 2006 urtarrilan,
hurrengo egunean, beti bezala, sartzen zea Twitterren eta zamora ber jendeak zesan duen, ez? Eta zorionak, eta beste, eta batek jartzen du. Oso ondo, zorionak, ikuskizun ederra, baina non dago emakumearen presentzia? Gona batzuk jarri eta mugimendu femeninoak egiteagatikan ez duzu estaltzen emakumearen presentzia. Zer, ostia, hemen problema ez daukat nik. Esaten dizunak jartzen dela oso emakumearen babesean eta esaten da, gona bat jartzea da femeninoa? Edo, mugimendu femeninoa? Femeninoa izeti da emakume izeti, gizon bat ezin da femeninoa izan? Eta zer da mugimendu femenino bat? Edo emakume imitatzen, ez? Dira, 5 pertsona dantzan, momentu horretan, erabat generotik aldenduta daudenak, zentzu guztietan, mugimendu aldetikan, estetika aldetikan, eta eramaten badugu, ez zaitela gustatzen terren hontan sartzen, baina pentsa, eramaten badugu beste muturrera, non eta dantza esparruan, non 180 pikua tamalez emakumeak diren bakarrik. Eta nik beti esaten dut, ni dantzan hasi nintzenean, ni mutil bezala inoiz ez deuki inongo nire entorno sozialean oso arrunta izan da, eta nire lagun kuadrilla, nire asko dantzan bidez elkarrez aututakoa gera, neska batzuk, mutila beste batzuk, eta ez zait arraroa egin inoingo momentuan dantzari izatea mutila izanik, ez? Baina gaur da eguna, atzeragoa zela. Atzeragoa zela, baina... Bueno, nik... Bukatzen behar dugu eta... Bai, kriston pila orduan. Eta gainera askotan mutilen kasuan, lotzen da sexu tendentzia batekin. Orduan, ze kristotan ari gea, ez? Ze kristotan ari gea, non, berez, historikoki, dantza egin izan dute gizonek, emakumeek, oraintxe Afrikatik etorri berria naiz Addis Abeban egon naiz 8 egun, proiektu zoragarri batean lanean, eta ikusten zu beza, benetan esentzia horretan, eta ikusten zuen, han dantza egiten zuen todo Kristo, berdin du, eta inork ez zuen pentsatzen gizonezko, emakumezko, eta rolak bat ere banatu gabe, esatzen zu horretan, eta berdin du ikutzea, gerturatzea, eta hemen ari gea, eta nik benetan uste, zer ari gea geizki egiten, zer ari gea hain geizki egiten, horrelako egoerak jasan behar izateko, ez? Ez tratatzen gaur egun, 21. mendean ematen du, ez da zer ari gerala aldarrikatzen, eta ez gera gai, bi pertsona, besterio bai, pertsona moduan tratatzeko elkarrekin, eta bain ari gera, eta horrek daukan komentario bajuenetara jota ditun konotazio, trakets eta nazkagarri guztiekin, ez? Eta, nik uste alde batetik, oraindik ere tamalez diskriminazio positibo hori hainbat esparrutan behar da, eta bultzatu behar da, eta uste dut hortan denak feminista izaera gizon emakume izan behar dugula, baina bestetik, guazen normaltasun batera, eta guazen jendea tratatzea den bezala, pertsona moduan, eta generorik gabe, eta hortaz aparte gure generoa dugu, baina jazta, eta kitxo, ez? Baina galderari amaitzeko ja, nik egixe da bai, horrendanan atzetik, konstiente nazela, zein da egoera konstiente nazela, musikan behintzet emakumeen presentzia askoz txikixagoa dela, eta bai konstiente naz estenatoki batera igotzi emakume moduen, zailagoa dela gizonezko moduen baino, orduen igotzen hasin estenatoki modure, front woman modure, ez dakit, talde guzti baten buru moduen, bai askotan sentitzen dutela erantzukizun punto bat, esateko bai edonor kalda guain hau, bai zukaldo zuen hau, nahizta izen neska altzari guztien atoki bat eratain gauzak txarto, zori neska bat jako permititzen gizarte honetan, aldo zuen zezer diversiño gutxa gaitik, urten bastar batera eta kantau, txarto, ze milaka mutilek urtetzen die lokal batetik ondoko gaztetxera txarto kantatzera, neskak ez da behien hori hain beste muga batzu deko guzelako, orduen bai da zaila da, gauzak eitie zuzen zentzu horretan, baina nik bain nahiko nuke animau oro arneskak atrebitzera urtetzen behintzet musikan munduen estenatokixetara. Inungo, bilurrik barik, esango batzu ez gauza sexualak? Bai, baina hemendik zartu eta hemendik urte, niri kostatzen jatabe bai, nirie, baina horretan datza uste dut bidie. Bale, asota.
hiru galdera gatzezkigu. Eskertuko nizueke Twitter formato zarrean erantzutea, bale? 140 karakteretan. Bale. Bat da nik neukana, nire gidoian neukana hasieratik lehen esan dezue hasieran, kultura abandonatuta dagoela pixka bat. Nola, begiradak ziklo honen helburu ere bada pixkat etorkizunera begiratzen jartzea, ze apostu uste dezu egin beharko genukela, eta nork, erakundeek, gizarteak, norbanakoak, hori aldatzeko. 140 karakteretan, Tik-tak, tik-tak, ez? Bueno, nik lehen esan dugunarekin lotuta ere, oso garbi ikusten dut hezkuntza mundua eta sorkuntza mundua bat egin behar dutela. Horrek etorkizunerako ekarriko ditulako entzule hartzaile jaioak, kritikoak, eskaerak egingo dituztenak eta bar. Uste dut hori dela labur esateko eta hezkuntza gune batean gaudenez, harreman estua izan beharko luketen bi mundu eta momentu honetan ikusten dut bakoitza bere kasa horretan. Bai, nik uste dut helburua hori, eta momentuz oin aldogunain hori dana lortu arte guk lortuko dugula, danon artien lanien, baina momentuz, kentzie beldur hori kontsumitzeko kultura duin. Eta kentzeko eskuari dardara hori kultura gaitik ordaintzeko. Zer adibidez, kubata bat ordaintzeko, ez dut ze jende askori eskuik dardara egiten, zema balio du kubata batek? Benetan ez dakit, zema balio du kubata batek? 5 euro. No, 10 ere bai. Eta 10 ere bai batzutan, imaginau. Horreta, ikusteko gu bai nundeko guzen gure kontsumo baremoak. Jazta. Bale. Beste bat, labur erantzuteko. Sekula ez zarete aspertu egiten duzuenarekin? Ez. Ez. Bale. Azkena da, Izarorentzako autobombo galdera bat, beraz gero ere utziko izut aukera autobombo aiteko, Jon. Autobombo. Bigarren diska aipatu duzu, begiradak da ziklo honen aria. Zer begiradarekin erreparatu behar diogu zure bigarren diskoari? Usteot dela, lehengo diskue baino empoderagoa sentido humano baten, usteot dela helduagoa eta ja konstientiagoa nabilela ateratzen disko bat, ze lehengo izan zen oso inkonstientie. Eta usteot begiratu behar dozuela serenidade batekin eta indar batekin, pixkat empoderamiento batekin uste dut. Bai, laster dator, ez dator oso berandu, 2018. Zergatik joan behar dugu Oskarak ikustea? Irikita eta prejuiziorik gabe, uste dute oraindik ere prejuizioak daudela, ez? Dantzaren kasuan, ez dut ulertzen, ez dakit ulertuko, ez da ulertu behar, berda, sentitu, eta lan bat juten zera, eta gustatu atzaizu edo ez, baino irikita jun, ez? Gozatzera, estetikoki gertatzen denarekin gozatzera, eta batez ere hori, ez? Ez zaitez, nik uste ez dugula sentitu behar ikusle bezala epaituta eta ulertu behar izatea. Ni arte plastikoetan, ez dakit, baina ni museo batean juten naiz eta ondo pasatzen dut eta sentitzen dut. Eta hainbat kantu ulertzen entzuten ditut beste hizkuntza batean eta ez ditut ulertzen, baina mugiarazten naute ez, eta gozatzen dut. Bai, ez da, nik uste ez dugula askotan bigarren, hirugarren, laugarren irakurketa horiek egin behar, baizik eta jun, disfrutatu, gozatu momentua, eta sentitu arazi duzun hori konpartitu inguruekin, kitxo. Horrekin nik uste nahikoa dela, hori da arrakastan, ere ustez. Baior Maia, Izaro Andres, Izaro, eskerrik asko bioi, gaurkoan gurekin egoteagatik. Eskerrik asko denoi, tortzeagatik, eta horrein edarka.